Altuna eta Laso, Laso eta Altuna. Lehen da biziko sakea. Norbera gateratzea hobe, aurkaria gateratakoari erantzutea baino. Atano amargarrenak esan oizuen botiler horik onena baino obedela lehenbiziko sakea. Beno, balasorentzat. Garrantzitsua izango da gaur beti bezala sakea. Sakearak erantzuten biak oso onak dira, eskua oso garbi sartzen diotelako. Eta bereziki garrantzitsua izango da hasiera honetan Lasoren hasiera. Esperientzia gutxiago du eta partiden hasieran nabaritzen da esperientzia falta final handietan. Bueno, aurten elkarren kontra jokatu dituzten hiru partida horietan gidoia oso oso antzeko izan da. Bai, Laso oso indartsu hasi. Laso oso oso indartsu hasi eta aldea handia gainera, erabakigarria izatera ere iritsiko zela zirudien aldea handiarekin askoz gehiago jokatzen, errezago jokatzen eta hiruretan ere partida irauli egin du Altuna. Ez dakit partidaren batean iruditu zaigu desente indar ustuta iritsi dela azkenera. Bai, baina gero txapelketa honetan sentsazio guztiz kontrakoak erakutsi ditu Lasok, eh? Partiden hasieran partida eusten bezala hasi da eta gero partida apurtu bartzen unean, orduan fiskan martxa edo ritmoa igo du nahi Lasok. Horregatik txapelketa honetan helduago ikusi dugula esan dugu. Elkarri bostekoa eman diote eta Bado Alaso lau zenbaki duen pilotarekin. Ikustegi. Ez da lehenengo aldia. Eta honek txapelketa osoan zehar, lehenengo sake edo bigarren sakean falta egiteak, gero sake guztietan balditzatu du. Ego kitzulea daiteke. Obizua zala. Lagundu behar dio. Baina ez da modurik egokiena ez final laundi bati ekiteko. Batez ere esperientziarik gutxien duenaren okerra izanik. Bai, ala da, eta gero aipatuko nuke Mikelek esan duna, ez? Hasiera berezik iduitzen zaitu nahi Lasontzako bientzako da garrantzitsua, baina Lasontzako igual geixiago, ez? Batez ere bere toain nagusietako bat bere abiadura delako, hasieran fresko eukien da pilotarie, pilota dizdira berezie du eta norbatxek abiadura gehiago baldin badon Laso da, eta abiadura horreti etekine gehien ateratzeko garaia hasiera izaten da normalean. Bat zenbaki duna atera du Jokinek, oso motzean ateratako sakea, errestoa ez oso ona, deja da hori ere ez. Ona. Jaso Jokinek, Unai, indarrikara, bikaina beretan. Denetan ederra, sakea erdi erdira eta motzean ateratakoa izan da, larri eramantu. Handik aurrera, Jokinek alamoduzko deja da bat, eta gero Lasok. Bi ezkerkada ikusgarri. Bai, Lasok sake errestoan aurrera joango zenaren keinua egin. Zalantza handia sortu dizkio hor Altunari. Altunak sake nahiko traketxa egin. Eta gero ikusten da Lasok kantxaren erdigun hartzen badu. Bera biaduraren bitartez. Bi hiru pilotakadan amaitzeko gai dela. Lasoren gurasoak ikusi dituzue hor. Ena parte izan du da hori, ezker gantxuz txokora hau ere bai. Hori ere oso. Hau. Eta hemen bizitasuna. Bai. Esan behar dare bai, Xavier, Jokin Altuna bigarren pilotak adeztula aprobetsatu, eh? Ez. Aurrera doa Jokin. Baina txapa bera joan zaio. Tensio ikaragarria dago, eh? Somatzen da bi pilotarietan, eh? Horrelako erabakiak eta horrelako utxegiteak tensioaren gatik izaten dira. Aurrera egindu Altunak. Beste zenbaiten kasuan logika undirik gabeko erabakia litzateke, baina Jokinek airez dituen baliabideekin ez da logikari gabea, baina txapa bera joan zaio. Sake horren abiadura orduko 107 kilometrokoa. Berri zenen. Eta biak ere hankazulo handiak egiten ari dira. Beldurri gabe sakatzera joan da berriro. Ez du pixkate besoa moztea nahi, oso atzean utzi du pilota, eta horregatik beti gora jo zu azkenean, eta berri zere pasa. Eman, baino, azpia, menga, ba. Unai! Nire, iritziz,
oso beitika ideiotzen sakea, eh? Bai. Esko zehartzeko postura horren du pilota. Bera bai aurrera doala, baina pilota pixkat atzean uzten du. Dakizu, Irujo datorkit burura arregasieran azpitik sakatzen zuen lauterediko zean ere bai, gero guzti zaltatu zuen. Oso zeharka hasi zen sakatzen ezkerparetan sartzeko eta motzago sakatzeko, arrega arazo handia egitu zituen hasiera bere ibilbiden. Jo, kinek ere oso luze, baina barruan eraman. Azze, beste. Azze erantzuna, lasorena. Ea. Ea, nor nausitzen den orain. Pila doa unai. Ez du gozatu, baina abia unai karagarria eta ibiltzen da pilota hau. Bai, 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 pilotak berriak dira, ibiltzen dira, ikusten da, hemen pixat abia dura eman da, nahiz eta angelua ez aurkitu, aurkaria pixat tokizkan borra batzen baduzu ez du defentsarako aukerarik ematen. Eta Jokinen pilotarekin bietan ere zenbaki duna ateratzera jo du. Jokinen pilotarekin jokatu dituzten pitantoetan, abia duraz hautsi du, laso, altuna. Bai, Abelek aipatu dut, partidaren hasiera da. Partidaren hasieran pilotea badago, lasok izango du aukera. Altunak angeluak ez baitu aurkitzen, lasok izango du aukera, nagusi izateko eta aurretik jartzeko. Baina Jokin altuna ere tensionatua somatzen dugu hasiera honetan, eh? Ze angeluak hartzeko garaian eta ez da bateri asmatzen ari. Normala da, finala da, jendea lehenengo eta aspaldiko partez, eta guzi horrek eragina du pilotariengan. Isto era manaltuna gillado a laso eder hau zora garria hau bai sorpresa horrelako jokaldiak txapelketa osoan zehar ez ditu egin unai laso goitik datozen pilotak ezkerrakin gehiago irekitzen du zabalean txokotik luze jo baino eta gainera ezkurdeen aurkakoan eta beste parti batzutan ere ikusi da pilota arrotuetan hor angeluak eta aurkitzeko arazoak zituen unai lasok eta orain arte oso ongi ikasi du altunak zer egin duen txapelketa soan zehar askotan zabaleruntz doa zuzenean Jokin altunak eta horbesa gain zora garri luze luze paletatik lau eta bi aurretik sakea orain arte arazo izan du ez arma hori sake pikaina eraman altunak bila doa berriz ere kantxoa iritsi eta ongi bildu Altunaren bolea. Jaso lasok. Oso bizi altunak ere. Txokoan pausatua. Aze tantoa egin duen amezketarrak. Ikaragarria. Horain honetan urras bat aurrera egin du. Barkatzen ari dira biak. Unai lasok aukera izan du tantoa egiteko esku-eskua zuen. Frontisetik metro erdira. Ez du gozatu eta gero bai altunak. Angiluak aurkitu ditu eta angiluak aurkitzen dituenean. Hor lasok asko sufritzen du. Ibilpen vale. Venga, Ritmo hortan oso ona zara. Venga, hostia, ba, Unai. Venga. Irudipena neri deman dit Jokin altuna beste katz batekin jokatu dula tanto hau, Esan nahi dut bera gere jakin laso ala ida tiratzen kolpea txokotik txokora, Mikel aipatu duzon bezala, mina hundi jemino bera gere esan ez bezala. Bueno, nik ere aukera dutenen pilotari eman inbar diot, angulo geixo gutxixo hartu, bino etor dakiola pilota azkar Unai lasori. Beste gaz batekin jokatu du, bai. Iru eta lau, partida berdintzeko aukera, Jokin altuna. Amezketarrak berak egin duen lehen da biziko tantua izan da hori, aurreko biak lasoren opariak izan dira. Eraman. Txokoa pausatua berriz ere, jaso, aurru aukera. Iritsi eta eraman. Asko ibili beharreko tantua unairen zat, ongi. Txokora berriz ere oinetara jokatua, eraman laso, ezker zeharra, oso tanto ona jokatu du altunak, eta defentsan ari beharra izan du. Erroi barko pilotariak, bizkarretak erendia indarrak, pilota zail asko eraman ditu, azkenen gorri ezin behar bezala erantzun. Saltan Zabala, arratsaldeon. Arratsaldeon, Elena. Ze ondorio orain arte ikusitakotik, Saltan. Bueno, bitan do bagara indio, lautatik en bi bagara beste bi erregalo. Bi egin dionak nahiko ondo, baino beste oso ondo hasia. Oso oldako hor da
Ondo jokatuz. Badagoela finala, oraingoz behintzat. Finala badagoela oraingoz behintzat. Ikeragarri, eh? Eta, bueno, hola, pareka dut aseitzu balin badu, eukiko itxeu, ez? Posibilia da, eukiko itxeu, eta... A ber, partidu hon bat ikusten dut. Eskerrik asko, esatu. Ezer. Xalto, Zabala. Jokinen lehen biziko pilota irakaslea. Aze erantzuna berriz. Zalagarria. Laso. Ez du asmatu hor. Ero pilota zailari eutxi. Gantxoa ongi bihurritua, baina erama Laso. Arata guztiz. Zabalean geratu da eta Jokinen bolea oso, oso bizia eta ona erki sartu zaio eskuan. Bost eta lau, txapelduna favorito aurretik da. Laso Mari Ezkurrenaren gana dator. Atxeden aldi, azkapiko dute. Eta bai, partida etetea erabaki dute, erabaki egokia begitan zentzait. Iragarkietara goaz. Oso ondo, venga, segi hortan, Jokin, kusiek, hor kostadutik joken pelotazoa, irua bezala aurre hau, zai, hobe, bale, kugurea, tantoz, bale, Jokin, kun, venga, kun. Venga, guazan, gulo ahi bilatzen, venga, venga, ba, unai, ba, hostia, venga, hartu trago bat. Eta restatzen zabiltza oso ongi, zabiltza oso ongi, bale, venga, ba, venga. Venga, Zabalera joaten zarenean ere sumatu indarra hanketan, bale? Ailegatu eta hankekin lagundu, bale? Venga, apa unai. Venga. Hasi besterik ez da, Osa, que venga, guazen, Guazen ez dutera, bale? Venga. Venga, Venga, hostia. Venga, va. Venga, va, venga. Apa unai. Bost eta lau aurretik. Altuna hirugarrena. Bat eta huts ere aurretik izan da, baina Lasoren opari bati esker. Gero bi eta bat Laso aurretik. Beste opari bat egin dio. Unaik, bina lau eta bi aurretik Laso. Azken hiru tantoak Altunak egin ditu. Hasiera oso oso pilotaka da gutxikoa izan da. Orainari dira tantoko horrakoak jokatzen da. Azkenengo horretan hamaika pilotaka da izan dira. Hankak pixka gogortuak zituela esaten zion Laso Marizkurrenari eta masajea emateko, tanto gogorrak jokatu eta gero eta partida hasiera izanik, betetzeko arriskua hortxe dago. Lau zebaki duen pilota, atera du. Airez erantzun Laso, gerra pila ondorengo pilota galau, piladoa Jokin, gantxoa, iritsi eta luze jarri, Altunaren bolea ere oso luzea, eta kanpora joan zaio Unairi. Gauza zailak egin dituzte bat tanto honetan ere. Agit zailak. Bai. Han iritsi eta urrundi sartzera behartu alata guztiz. Oso behartu eta iritsi eta aurkaria ere behartu behira hemen. Defentsa bizan da meritu ondikoa. Eta gero Jokinek berak ere takateko ondia eman dio boleaz. Atzeraka etorrita eta oinak airean zituela. Eta Laso berak ere indarra eman nahi izan dio eta kanpora joan zaio. Pilotak asko ezti izaten nahi bino kalitatea nabari da. Eta gero iditzen zait, nire ere bai, Xabier Tamiker, Jokin Altuna min desente iten nahi dela, ezkurdiari intzion bezala, eskuinekin oso bizi eta motxa marre nahi da jokatzen. Ezkerra bilatzen ditu. Bai, ezkerra bilatu eta gero horren azpiti geldu denen, ez zaizto beste aukera igelditzen kasik pilota altxatzea, ez da, altxatzen baldin bado Jokin Altuna hor daun zain. Eta hortik aurreia lan zailek Laso ontzatu. Azpi-azpiti, sake gurutzatua, beste aukera bat, txokora, arase joan da, deja da, ez da ona izan. Altuna, oinetara jokatuz. Berriz ere, la
Basoren ezkerraren bila, berriz ere bai, ongi burutzatua eta talko. Orain ikaragarri jokatzen ari da, txapelduna. Bai, eta Abelek esan duen bezala taktiko kizoragarri jokinatuna, eh? Ba, gero ezkerrarekin beti karazo handiagoak dituela Lasok pilota ateratzeko garaian, eta zuzean ez da, bigarren jokaldietan, mina handia egiten ari da. Laso ere barkatzen ari da, eh? Gora dezagun, sake erresto horretan barkatu duela. Eta orain ere aukera izan du tantoa bukatzeko eta hor ezkerrekin betik irekitzeko edo tantoa bukatzeko garaian arazo egin da bien dago. Ea resto bat egiten dugun eta pausatzen dugun pizka bat tantoa, bale? Sartzen ari dizu hor bere sarean, bale? Goazen pausatzera, bale? Venga, ostia, ba, venga orain. Hortxe gaudela, eh? Venga tantoa, venga. Jokinek aurreko partiden, elkarren arteko aurreko partiden gidoia aldatu beharra zegoela argi zeukan. Kostala kosta. Lehen biziko erdian ezin ziola utzi Unairi garbiak intzen eta alde handirik hartzen aurrekoak irauntzea lortu zuen, baina beti ez dago horren menturan egoterik gune honetan. Hiru tantoz aurretik da Amezketarra. Txokoan pausatua hori ere eta talko. Zortzi eta lau, eta orain asko jokatzen. Sake errematean, min ikaragarria egiten ari da Jokin Altuna, eh? Saketik Lasok ez badu pilota laugarren kuadroan jartzen, orduan hasten da egintzen Jokin Altuna, eta zuzenean ez bada, bi pilota kada besterik ez ditu behar, tanto agortzeko. Eta horretan da oso arriskutsua Jokin, eh? Partidaren aurretik esan dugu. Sake hartzen duenean, tanto ilara undiak egiteko gai da Mezketarra, eta hori saiestu beharra dauka Lasok irabazi nahi badu. Zortzi eta lau eta azken sei tantoak segidan eginak. Eta Jokin badoa autoantoko aldea, garrantzitsu samarra da. Motzean gurutzatua eraman Laso. Altuna berriz ere oinetara jokatu, hor aurreratzen saiatu da Laso, baina berak ere ez du oso eroso jo pilota hori. Bederatzi eta lau, badoakie eta gauzak gehiago okertu baino lehen bigarren aldiz partida etetea erabaki du Mari Ezturrena. Aukien dira, aukien da. Jokin Altuna gorkaren ondoan eta horrentxe eseri da Laso. Bi botilekorak ere euskal iztun egokiak entzun dezagun euren arteko solasa. Ez izan beldurrik ezertarako, bale? Ez izan beldurrik ezertarako, venga, lasai, lasai, venga. Venga, ba, sartu abiadura, venga. Venga, ba, unai. Hanka horiek, venga, eh? Apa. Eta gaizki minuto? Bai, hor dago koska, venga. Venga. Venga, lasa, da. Beno, paria, la hosti. Lauter dia da, izango dugu gure momentua. Venga, ba, lasa. Venga. Horendik ez dela, joan, lasa, venga. Aupa. Venga. Venga, guazen, venga, hostia, ba. Aupa, unai, venga. Artu arnaz ahongi, venga, eta pentsatu, konzentratu taia, eh? Venga, sakean ere ja indarra sumatu hanketan, unai, venga. Haupa. Venga, hostia, ba. Venga. Botilleroaren lana alde batetik igurtzi batzuk eman iztarretan. Aktibatuta egonda dila mutikoa. Hankak ez dakizkiola sobera gogortu. Eta beste alde batetik lan psikologikoa, mentalki hau lauterdikoa da, opari batzuk egin dizkiozu, baina aldea ez da inbesterainokoa, etorriko zaizkigu aukera. Jodaria eutxi, eusten saiatzen ari da. Bai, eta burura gauzbaz etorki da, bai, alaxe da, ez, azkenen botilleroaren lanan laguntzeko makil baten lana da, ez. Gare askotan botilleroaren lana astez egine izaten da, eben
pilotari urduri badau lasai egotea esatea, ba, bueno, zaila da, tik bat izaten da, baina eta pentsatzen hain nintzen, ikusiko partiduen ondik di, minio, txapelketa asizenean eskutik nola ateratzen zitzaion pilota Jokin Altunari edo orain nola ateratzen zaion ez du bat ere zer ikusirik, eh? Beste gauza bat da. Bai, hori xo. Aurrera tu eginda Pilota zailari erantzun altunak Txokora gozatu gabea Jokin Oinetara jokatuz berriz ere Ezkerrez Txokora Laso Erdi erdi alutzi du Unai, Ormabik, Tan Bikaina. Orain arteo tantorik piloteatuena izan da. Mezortzi pilotaka da. Orotara, lauro geita, amabi. Eta partida pixkanaka, pixkanaka, gogortzen. Bai, partida gogortzen hasi da. Tanto oso garrantzitsua da lasorentzat, eh? Berriz ere, bera nagusitzen hasi delako. Hor ezkerretik ezkerrera jo duen pilotaka da horretan hasi da. Dominatzen. Eta partidea momentua zen. Horrein egiten zuen puntua sakea berreskuratzeko edo beste la antuna bazikoan. Batek iduz zabale angulo abiatzekoa. Venga. Askotan ikusi dugu nahi laso, eh? Zalantzekin, ez daki aurreratu atzerak egin eta tanto honetan aurrerak aioan da inolako beldurri gabe. Ila labizi. Horrein sakearekin asmatzen duen, eh? Di falta baditu. Pentsatzeko dara da pilotak gastatzen joaten dinala, aitzen joaten dinala partidu gogortu litekela, ez? Ikusiko du. Eta gogortasun horren barrenen, ia nor moldatzen den hauekin. Badoa bizkarretarra, hiru zemakidun pilota. Azpi-azpitik oso motzean, eta tantoa urdin. Aurrera egin du Jokinek eta alako abiaduran zaila zen pilota hori kontrolatzea. Eta bi aldi saiatu da, errezpan airen bila joate. Hoi harki ikasi eta pentsatu ekarriko zuen etxetik ziur. Bai, txapelketa osoan zean noin las hori aurkari askotan egin diote jokaldi hori tarantzun hona ere. Edo emaitza hona ere jaso dute, ez? Zalantza hundiekin beti joan delako sakearen gana Unai Laso Egia da azkeneko sake hau ona izan dela, eh? Eunda 6 kilometroko abiadura zeraman Badoa Unai Oso ongi eutxia Oso ongi Indarrean txokora, aurreratu eta berak ere abiadura eman dio Bolea zamezketarra Ireki motzean Iritsi eta jokaldia Hor txokora iotzeko aukera ere bazuen Zabalera iotu Baina egiten ari den dena Abiaduraz eta fede handiz Eta taktikoki oso zuzen jokatzen Altunaren lehenengo jokaldia Bete ezkerpareta da Beti ezkerpareta da Eta hortik Lasok arazo handiak ditu ateratzeko, pilota rotzen duenean ez badu kentzen orduan Altunak errematearen jokatzen du, eta beti jokatzen duenean Lasori kostatzen zaio ezkerrez beti jokatzea. Hortik aurrera behintzat arazoak, Unai Lasontzako defentsarako, eta Jokin Altunaia pixko bat askotan esaten den bezala erdia edo hartu, eta alde bat duen errestasunarekin anguloak bikain hartzen. Baina ikusita ere Lasok zer nolako nagusitasuna duen kantxaren erdi hartzen duenean ere amarreta zeileko markagaioa, bale, aldea da eta sentsazioak segura eski maldangora dituela orain Unai Lasok, ez guztiz kontran baina badirudi partida luzatzen denean Laso hurbilago egon daitekeela Altunaren gandik berak uste duena baino hiru zemakidun pilota Lasoren pipilotetako bat Oraingoan Lasok berak egin du aurrera Baina gantxo ikaragarria Eraman Unaik txokora deja da
Alekoa da hori ere. Bizi-bizi moztu, eta tanto. Alako abiadurarekin, alako anguloarekin, angeluarekin, eta gainera ezkerparetan sartuta. Arazo ikaragarriak beti. Angeluak ezin dira hobeto probestu, eh? Horretan delineante bikaina da amezketarra eta gainera abiadura handiarekin jokatzen ari da eta horrek askoz ere eraginkorrago bihurtzen ditu angeluak lan erdietan 110 pilotaka da daramatzate 11 eta 6 orain arteko alderik handiena 9 eta 4an ere izan dute beste horren bestekoa baina 24 minutu partidak. Gehien erabilitako pilota 4 zenbaki duna. Arekin 12 tanto jokatu dituzte. 80 pilotaka da. Bata eta hirua oso gutxi erabilita daude. Kantxo altunak. Iritsi eta bildu bizi-bizi ongi jokin. Jokaldik askarra izan da hori, ireki amezketarra, baina kanpora joan zaio. Izan du aukera. Bai. Izan du aukera, Unaik egin duen Ormabiko hori. Anzipiratu da. Ez da bat ere txukuna izan. Baina amezketarrak orain honetan ez du asmatu. Zazpi eta amaika. Nik hartuko nuke pixka lasaiago bat. Jokin ikusi diogun nagusitasuna ikusita. Partasira ezin joa jokatu dut eta aurkari hemen dut, ate joga. Laso! Gotiko zinela gorra eutxiko dionek. Bi zenbaki dun pilota berria da. Azpi-azpitik gaizto, jaso jokine. Eta urrengo gantxoa kanpora joan zaio. Barruan ikusi dut ba. Zuzenean, lehenbiziko begikolpean barruan izan dela iruditu zait. Baina epailek aldi berean eta gainera oso harin altxadute eskua. Eta... Bai. Ez da protestarik bat ere izan, orain txeikusiko dugu. Pilotaren punpan honi izan den, hor txeuzue, bete-betean asmatu dute paliek, bai. Ama bi eta zazpi berriz ere, bostantura ekarri gualdea, altunak. Iragarkietaragoaz. Segi, hor, apotea. Entzun. Giro erra daukagu. Oso ederra ere. Pilotarekua bete ez da egin. Baina behira. Goiko solairuak bete xamarturik daude. Eta ea zer gertatzen den lehen eten aldi luze honen ondoren. Tanto garrantzitsuak beti hauek. Bai, oso. Erantzuna parta. Ezkerzear indartsua. Laso. Ormabikoa. Degezarrean. Ibili egin da pilota hori azpi-azpitik. Jokinek uste baino gehiago ibili da. Eta urruti xamar eratu zaio pilota. Horregatik ezin izan du bildu. Txapelketan hirugarren saikatua dut ondoan Joseba Ezkurdia, arratsaldeon. Bai, berdin. Bueno, ze irakurketa, Joseba? Bueno, nik hasieran ustez bi kopari asko iten, bi keurduri, ezin kontrolatu pilota.
Eta egoia launako berdinketati, ba, Jokin oso ongi, ez da, eskubiki minaiken pareten, eta tramo hortan Jokin oso ongi jokatzen. Unai egokitun aukera gutxioik ez ditua aprobetsatu, baina zaila da, azkenen aukera gutxioik aprobetsatzea. Da, ikustea, ba, Jokin ja lasaitu dela, Unai bandik gana igual pixka presak abezela jokatzen, baina, bueno, a ber, eta partio mali jenduen. Bueno, Jokin altunak maila hau eman da, zaila izaten da, ez, opari gutxi egiten duelako, buelta ematea. Bai, oi, hasieran ba aukerak eman ditu, ez da elkarri, baino geo ba Joki hasianen eskubiki mina handia egin du. Unaien ikusten joko behar dola, joko azkarra de bai, behak aintzea, baina bueno, Joki nola onda da izaia da. Eskarrik asko, Joseba. Ba, ez Joseba Ezkurdia. Ligaskako lehen da biziko jardunaldian egurra eman zion Lasori. 22 eta 9 eta bat menderatu zuen eta Altunarekin final erdietan egin zuen topo. Altunak ez baitzuen lehen postuan bukatu ligaska eta horregatik elkarren kontra jokatu behar izan zuten multzo bateko lehen biziko eta besteko bigarren gisa eta han amezketarra nagusitu zen ikaragarrizko erakustaldia emanik Gasteizko 20 pilotalekuan gaur 15 12 eta 7 aurretik zela joan da aldageletara Altuna baina Lasok bi tanto ikuskarri jokatu ditu ondoren eta orain sake luze hau erantzunik gabe geratu da 10 eta 12 eta badator bizkarretarra. Badidu presioa era bat usatu duela Unai Lasok, 12. Atsedenaldia oso ongi etorri zaio, bere jokora itzuli da, orain, bueno, Altuna ia da limitera ematen dituela aurkariak, ea, hau tanto netan ez, baina aurrekoan adirazi duen defentsa ikaragarria izan da, baina Laso aurpe ez aurpegi bat ere badu, hankak harina mugitzen ditu, modu erosoagoan jokatzen ari da, eta orain partida berri bat astera doa. Unairen sakea. Eta 11. Jaun Andreok, 11 eta 12 partida ekartzen ari da eta ondorengo tanto honetan berdintzeko aukera izan dezake. Nere iduipenez batetik etorri ganezkeroztik lehenengo tantoa errestotik hasita aparta jokatu du Unai Lasok, gatz handikin jokatu du eta hortik aurrera hiru sake oso onin ditu, eh? Eta sakera, ez da gitzen izan duen aldageleta, baina beste modu batera joaten nahi da. Leno hankageldi goan edo beldur geixokin bezala, oain os beidan oraino joaten den oain, eh? Eta salto eginez eta beste katza bat ematen nahi zaio sakeri. Eta ezker pareten sartzen nahi da. Eh? Bai, eta gora hotik ateratzen bai. Ere, bai, eta horre saietxetik aterazkero indarra emateko ez dago alako beldurrik. Hoi da, best, saken beren beste arrisku batzuk hartzen bezala iruditzen zek. Oain geldik bintza jo pixkoat, hoi da. Erantzuna bikaina, Laso, txokora Unai. Antxona. Bikaina duna, eh? Eta irakondo hau ikaragarri. Ikaragarria. Tximista bezala egiten da pilota hori. Nafarraren ezker eskutik. Ados, Jaun Andreok, ados. Bana eta Bina joan dira, lau eta bi Laso aurretik, launa, gero alde handiarekin ibili da. Favoritoa. Ostanto zaurretik, zenbat aldiz izan du. 9 eta 4. Geroxeago 11 eta 6. Venga, haben eskun hobeko xo sartze joan. Baina, aldea oso osorik. Altura eman, eh? Aber sartzen. Jan dio, azkena, 12 eta 7. Orain, ostanto segidan egin ditu. Ale, venga. Eta 12 eta 7koarekin sartu dira aldeletara eta Unai Laso goizkarri honekin itzaguin egonda. Prestatzaile bere, prestatzaile fisirokoarekin. Zer gertatu da egoitz, arratsaldeon, zer gertatu da aldageletan, zer hitz egin duzu, eh? Arratsaldeon, bai. Bueno, ba, pixkoat partidu hasi baino lehen hitz egin duguna, ez? Unai klaro zuen hola jokatu behar zuen, da hortan segitzeko. Azkenen nik uste asko notatzen dela lehendabiziko finala dela. Eta, bueno, ba, presio puntu hoi igual hasierakoan, ba, gaizki egin dio, baina nik uste biek daukate kapazitatea tantotakada bateikeko, eta orain, ba, bere momentu helduko zela, klaro,
claro, claro ginun eta hoize. Sakeari une honetan beste ikatz bat ematen ari zaio. Bai, nik uste tensio, azkenen olako partidu baten tensio oso handia da, ritmo oso handi jokatze dute biek, baina bueno, tensio punto hori agian kendu du partidan sartzen nahi da, eta nabaritzen da. Eskarrik asko bai. Bai, zuri. Gustura egoitzere ikusten ari denarekin, 12-7 aurretik zen txapelduna, favoritoa, baina partida ekarri egin du Nafarrak. Une zailak izan dituzte, psikologo lanak egin behar izan ditu beste zer baino gehiago zenbait unetan. Jon Mari Ezkurrenak Lasorekin, Zurkaitzak zuaigazteari bezala eutxi egin behar izan dio. Baina ara ikusten da bi pilotarien aldetik kalitatea, eh? Azirudien, Limirokin, bai, bazi joa lazea, binotze bizdirakin ekarri duen berriz partidu egun nahi Laso. Eta bere oso momentu garrantzitsua, atzen aldi taktiko eta gero. Eskuinez gizi altuna. Txokoan pilotaka da ederra oinetara eta abiadura hundiarekin jokakoa. Berriz ere aurretik da Jokin. Lehenengo pilotak alan ez du asmatu nahi naso. Eta orduan altunak izan dukera berriz ere atzerak ateratzeko. Eta ikusten da, atzerak ateratzen denean Laso ezkerrarekin. Orduan altunak lortzen duela tantoa. Gorka altunak Jokini galdetu dio berri alda. Berririk, erabat berririk, erabili gaberik ez da geratzen dagoeneko. Baina berriena, gutxien erabili dutena, oraintxe atera duten hause. Bat zenbaki duna, horrekin bitanto jokatu dituzte. 12 pilotaka da orotara, eta bitantoak Lasorentzat izan dira. Eta orain oso garrantzitsua, eh? Horrelako momentutan, altunak sake hartzen duenean, beste 4-5 tanto egin alditu, denbora utxian. Sake pozoitsua, baina ongi utxian. Txokora, iritsi da Ormabiko, aipagarri hau nahi. Zer izan dau? Zer izan dau? Zuzenan abiatu da Txokora. Baina gero jo dun bit pare bat arte izan dut. Azko egitea. Gainea. Baina, partida bat aldatu da, eh? Beste partida bat ikusiko dugu. Galtuna... Ba, bueno, pentsatzu zalantzaren bat edo beste izango duela. Ze bere joko onena eginda markagailoan amairuna doaz. Eta batez ere, Unai Lasok, behin presioa usatuta, ba beste pilotari bat da, asko zausartago jokatzen ari da, eta horrein ikusten da, eh? Hemen lehenengo pilotakadan ez baduzu azmatzen, ja aurkariak nagusitasun hartzen duela, eta ez oso zaila dela kontraerasoan tantoa lortzea. Motz-motzen ateratakoa erdira, bole haunaik bizi, Jaso altuna. Gantxo ona, eraman namezketarrak. Bolea, dantzan dara biloran Jokin. Guzkarri, karagarria. Era bat azita. Bestera ibili behar izan du altunak tanto honetan. Eta bukaera ere distira undikoa izan da. 14 eta 13. Aspaldiko partez aurretik da Laso. Eta orain... Sekulako aparraldia du gainera. Faltxatzen bera, bale. Venga, Jokin, segi, venga. Era bat azita Laso, baina Jokin ez dut gaizki ikusten, eh? Defentsan hanketatik eta oso ongi, oso fresko, pilotaren atzean oso ongi jartzen da, eta limitera eramaten ari da Laso, baina egia da limite horretan era bat azita da bilera Nafarra. Partida zabal-zabalik, zer ote diote orain artekariek. Partida oso irida hasi aurretik esan diote dirua doblean zela, eta orain ja dezente aurreratua delarik. Zerrote diote. Palo Alena laster jakingo dugu. Badirua gorri 180 une honetan, Xavier. Eskerrik asko Alena, atera du sakea. Unaik eraman beste Ormabiko bat. Jaso. Altuna. Beste Ormabiko bat, hori ezainona. Orain Gormabikoa, mezketarra denai, karagarria. Tanto berean, hiru biparetan ikusi ditugu.
lehendabiziko biak Lasorenak eta azkeneko honek erabaki du 15a Altunarentzat izan da. Zagoan antza hundie daude, dauke udan ikusi ditu partidu hien antza hundie daude. Egoera berean gaude. Hasieran pilotak asko ezti izan du, batea do bestea, baina guan ja bai, ja partidu egortu da, pilotak nik uste lasaitu diela pixkoat, eta udako ikusita espero ginen partidu ega ikusten. Eta horrelakoetan etordakiek ebioi, udan gertatutakoa. Boxeo borrokaldi bat baliz bezala aurkeztu dituzte bi izarrak. Ez dute zenbaitek erakusten duten moduko lainezarik eta erakutsi. Umil kantxaratu dira, baina orain elkarri kalantak ematen, baina alaber hartzaile honak direla erakusten. Jokin Altuna. Bizi-bizi moztua. Gantxoa ez du bihurritu. Eta orain arazoa. Eta orain arazoa. Ez du behar bezala bihurritu. Eta Lasok oso ongi baliatu du etorri zaion aukera. Amabost eta amalau. Berriz ere Nafar Gaztea aurretik. Aukera asko zitu euki azkeneko tantoatan gantxo sartzeko, baina ez to lotu bihurritzea azkeneko gantxoatan Jokin Altuna, hasieran bezala. Bai, bai, eta normala da iruditzen zaite, azkenean partidaren egoera bestelakoa da. Jokin Altunak partida erabat kontrolpean zuela zirudien, bere sentsazioak oso onak ziren, baina momentu batetik bestera erabat aldatu dira, batez ere Lasok sufritzen jakin izan duelako. Eta orain Laso azita dago eta sufritzen ari dena, amezketarra da. Lekuak igual dio, baina berriz ikusiko garela idatzita dago. Dio. Egin baino gehiagotan ikusi dugun pakarta horrek, eta bai, dimutiko hauek untsalaz. Inau, bat baino gehiago jokatuko dituzte elkarren kontra, baina lehen da biziko hau zirrara garria gertatzen ari da. Erantzun ona sakeari Altunak. Txokora unaik. Oso ongi egokir. Ordu aukera. Baina ba, azpitik eta indarrean zikoan pilota. Beste aukera bat. Txokoan oso engainatu du. Ezkerrez jokatzera behartzen duen bakoitzean, aukera du Jokinak, gero modu eroso batean dantua bukatzeko. Batez ere ezkerrez azpitik. Azpitik, bai. Piskat atzeraka. Edo motxen ere bai, bineo pintzat azpitik jo bezala. Horra nazo ondia ditu Lasok, ez daki. Tanto honetan saiatu da, goitik ateratzen, betik ere pilota irekitzen. Baina beti bigarren aukera bat du nahiko egoera erosoan Jokin Altunak. Eta pilota azpitik eta indar, azpi-azpitik eta indarrean baldima dator, hor gauza oso zaitu. Bai, eta batez ere aurrean ere Altuna dagoenean, dakizulako, pilota pixka tola zintzilik jartzen badut, honek gantxoz eta erraz dukatuko dit. Presio handia sartzen du Altuna. Bana, bina, launa, gero bostantoz aurretik hiru alditan ere behintzat izan da Altuna, baina orain ama bina, ama iruna, ama launa eta ama bosna, ezin inork bitantoren alderik lortu. Sakeak gaizto, eraman. Erti Jokin, etzaio nahi bezala irten. Baina bere burua lurrera bota. Eta ongi ireki du. Amasei eta amabost. Zenaldi askatuko du nahi Lasok. Partida ez du hasiera ona izan, biak ere galtzaile, tentsio ikaragarriarekin hasi dira. Pilotaka da oso gutxiko tantoak izan dira. Lehen biziko kintzeetan, baina ari dago hortzen bai. Amasei eta amabost, 147 pilotaka da. Gorka Altunak ere leherrekin amaituko ditu partidak. Alako intensitatez bizi izaten ditu, eh? Aulkien askotan kantxa, baina karragoa. Eta hemen inguruan ditugu nahin bat pilota zale ere, ne? Bai. Sake haula! Bai. Bai.
atzera egin behar altunak. Laso. Ez du asmatu hor. Ongi moztua. Arro, arro, ongi. Golea, ezkerro orman sartu zaio, ongi atera du. Ireki altunak. Kanto horra oso. Ireki berriz ere motzean orain. Iritsi eta deja da, denbora emango dio. Una txokora arki. Oso, da, oso, oso arroa izan da. Eta horregatik iritsi da. Engainatu egin du, baina aldi berean oso arro eta mantso utzitako izan da, iritsi egin da, baina behartuta. Eta gero lasok txokora, amaseina biak ere oso nekaturik noski nik uste auspoz eta erasana odagoela laso, baina etenaldia Jokinek eskatu du. Elkarrekin hitz egin dute lehengu zubiek eta esertzea erabaki dute. Bakarri falta zeu goz bat, hitz egin da konfiantzak hitzea. Kantxo jo behar da konfiantzak esatu dut. Pesaren jo behar da konfiantzak, itekena dezizio. Bale, venga, venga. Barrezkon bat. Egin behar duena. Ganoraz, gatzarekin, fedez egiteko diotxa. Gorkak, Jokini. Eta unai oso oso unatua. Eta kesu bebai ez? Bai. Baikin behatzen bat edo zerbait. Lehen behatzen belaunari ere eman dio hola golperen bat. Balen da konfiantza, ki konfiantza apetek duala. Zerari hartu denbora lan da, Mari eskurdunaren igurtziak hartu. Oste, gabe, eh? Lasa, lasa. Kofetik. Hori xe da, gopilaroaren figura. Lasa. Gara batean Martinezkorra erretegirekin eta erretegitarrekin eta eubirekin eta bezala, Igurtzi batzuk eman eta bai, medikoari deitu dio Inigo Simoni eta joateko eskatu dio. Joateko eskatu dio eta iaz hemen errepikapenen aire sartzen da ezkerparetan pilota sartzen zaio eta hor nik uste hor hartu duela kolpea. Izan da pilota oso oso zail bat han guste iritzira edo alde-aldera tira dio la kolpea eta askotan min baino gehiago eskua lokartu egiten da horrelakoetan. Ea hori harrapatzerik daukazuen lankideok. Erdi lokartu da du eskua. Errealizazioko lankideok ea hori harrapatzen duzuen han izan da. Ezker horban sartu zaion pilota bat lasori eta txapainera eramatea lortu du, baina antxe hartuko zuen emi bai. Egok ere, irudipen hori xe daukat. Inigo Simón, algún golpe, no? Tiene sufre Unai Laso. Sí, un pelotazo en la mano, en la zona de la muñeca, y lo tiene muy dolorido. Seguramente tendrá la mano dormida o así. Sí, le pasó hace ya algo parecido, y lo tiene ahora muy dolorido, pero se le tiene que pasar. Tiene la intención, parece, después de pedir autorización al juez, que va a venir a vestuario. Sí. Ahí chulo guztia dauka. No, parece. No, esperemos que en un tiempo corto se le pase. Cojones, Venga, Es que ricasco. Con nervio, Venga, hostia, va, siniestu, venga. Ahora sí. Es como tu ringuru horretan edo. Izan da, pilota. Balekoa da, ontzat eman dute. Baina aldi berean oso minbera ere bai. Eta hala eta guztiz tantoa beretzat izan da eta urrengoan ere hartuko luke horrelako xe bat tantoa bere ezateko da. Lau zenbaki duen pilota kantxara. Jaso altuna. Kantxo indartsua. Bolea indartsua, Jaso, ezkerra irez, gantxo ona. Gainera etorri zaio altunaren bolea.
Unairen aukera, ondi loztua, ondi loztua. Azken pilota, azkenen gol. Amazazpi eta amasei, bizkarreta gerendia indarra aurretik da. Lasok sekulako ziztuan jogatu du tanto hau, Jokinek izan du aukera, Hor, hirugarren pilotaka danero berriz ere nagusitasuna bere ganatzeko, ez du angelua lortu, eta orduan Lasori eman dio aukera berriz ere agintzen hasteko. Hemen orain detaile guztiek kalagarri balio dute. Hau ikusiko dugu, tantoaren bukaera ikusiko dugu, eta ondoren Lasok min hartu duen ura. Hemen txeguzue, begira. Ez, hori ez da, hori ez da. Aurretik zean. Hori ez da, horren, bai, tantoaren hasiera xamarrean zen. Betik defendatu du bat eta bigarrenean sartu du aurreraka. Bai, eta guen bai, ematzen do, bi pilotari pixkoat ikutxuta daudela fisiko. Bai, bai, bai. Hemendik aurrera... Erreun eta hemen zortzi pilotak. Eta tensio ere nabari da, segulako desbastea. Suposatzen du. Eskabat jota daude, bai. Azpi-azpitik ateratakoa, ongi eutxi dio Jokinek. Pasatzen utzi Unaik eta hankasartzea. Lauterditik ere pasatu egingo zela uste izan du, baina ez du behar bezala neurtu. Gutxi nahi belita dauna, teako nikenik. Amazazpina. Jokin atxaniz. Bai, aurrera, aurrera, Jokinek. Arratsaldeon, Jokin. Bai, arratsaldeon. Bueno, ze gertatu behar du hemen. Ba, ez dakit, ez dakit. Oain ikusten da, ba, igual, Laso bera gehiu agintzen, tantotan. Sake atea eta... Ja, bueno, ja, emez azpina edo zer gauza, haber, Jokin, piskat, haber, sakekin asmatzen baduta, eta badakiu ze kapazidadea daukan, da, haber, lortzen duen takada bat, bestela, ez dakit nola bukatu behar du. Zer moduz ikusten duzu une honetan, Jokin bera? Bueno, ba, sufritzen, ez? Ikusten dut, bera, Unaiek igual ritmo gehiu jartzen dula, eta defenditzen da ondo, baino onduen ikusi da, eta bueno, hor eskuinakin ibili danean ematen, hor min asko indu, eta gustatuko litzaidake, ba, eskuinakin berriro lortzen badu, hainbestu sakatu ondo, eta fiskar rimoa jartzen badu eskuinakin, ba, hor min asko iten du, baina, bueno, ikusiko abertze gertatzen da. Eskarek asko, Jaka. Hau, etzen tanto izateko sakea, eta ez dakit ez ote dio nikara pixka batekin bai, zila hor. Bai, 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 irabazteko aukerak ikusi ditu Unai Lasok eta horrek errespetoa sortzen du. Beira. Nik uste kolpean atik dela gehiago, eh? Aurreko are horregatik utzi ote dio niduitzen zait. Pixko bat. Fede handiri gabe, Fede handiri gabe tira dio kolpea. Ea hau izan den, hau xe izan da, hau xe izan da. Denbora pixka bat behar izan dugu, baina bai hor txeguzu, edarki ikusirik alde-aldera kolpea tira dio bestaldera begira, eta begiak itxita zituela, eta... Eta kolpea maino gehiago eskua lokartuta geratzen zaizu, eta horregatik da benetan, bueno, molestoa. Beno, ba, azze partida bukaera geratzen zaigun. Hemezortzi eta amazazpi, azken eten aldira goaz. Hemezortzi eta amazazpi, Altuna hirugarren aurretik da, bi zenbakidun pilota ateratzea erabaki dute. Horrekin bederatzi tanto dituzte jokatuak, 46 pilotak da. Airera! Eran man punpalaster, haze pilota jaso duen. Moztu berriz ere Jokinek, jaso Unaik. Laso, bizi-bizi, eraman Altunak, gantxo asek, emezortzi nia jaun Andreo. Zer partida bukaren ikusten dut gara. Bai, hori xe, berreun eta hogeita amaika pilotaka da. Inga, hostia, inga. Eta orain panto bakoitzak, bere biziko garrantzia du. Biakia, konfiantza gero balin batek, bokea, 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 bokea. Erritmoa oso oso gorra izaten ari da, eta euskalo zer gertatu behar duen hemen. Joan Inazio Zulaika adiskideak, puntista hoiak, bidalitako mezua, Floridatik partida ikusten, finalaz gozatzen besarka da.
gaur 8 itxiko ditu Daniako pilotalekuak ateak. Datorren igandean izango dira azken kinielak Daniako pilotalekuan, eta agur horretara joana izango da seguru asko Juan Ignacio Daniako pilotariei, eta handik pasa izan zareten guztiei besarkada estu bana. Sakea oso luze, baina barruan. Kumpalaster, eraman kontuz botearekin, Ormabikoa ona. 19 eta 18, zer gertatu behar du hemen? Unai Laso irabaziko ote du ba. Aspe eta Asegartze enpresen artean txapeletan eta alternantzia handia izan da historikoki, boladarik nabarmenena azkenengo hau da. 2017. urtean Bengoetxea seigarrenak Irribarriaren kontrako finalean buruz buruko txapela irabazi zuenetik ez du Asegartze Baikok txapel bat bera ere eraman. Eta paradoxa izango litzateke ekainer arte langabezia kobratzen ari izan den batek irabaztea lehorteari amaiera emango liokeen txapela. Halaxe da bai. Eta 12. eta 18. deskantsutik atera dienen pilotarik eta Unai Laso atera denen determinazio determinazio hondikin jokatzen nahi da, eh? Esan nahi du golpea tiratzen eta konbentzimento hondikin jokatzen. Bi atxeden aldiak eta gero, bai, oso ongi itzuli da Laso, eh? 12 eta 7 zijoan galtzen eta buelta eman dio, 12. atxeden aldia eta gero, eta horrein ere, horra pauso ondi eman du Nafarra. Zenpa balio duen tanto honek, erdi erdudan du pilota, kanbora! Kanbora joan zaio, horixe du, zirte do zart jokatzea erabakita dago. Horixe adostu du, Joan Mari Ezkurrenarekin seguru, berak ere horixe sentitzen du. Aukerari daukadanean arriskatu egin behar dut, ozka egitera joan behar dut, eta ideia horrekin irabaziko du edo ideia horrekin itoko da. Halaxe ematen du bai. Eta hemen esaten ari dira partida etengo dutela mas jendeak maskari hartzen ez badu. Gaizki ulertu ez badu. Ba, ohartarazpenak oso oso sarri egiten ari dira eta itxeken guztiri pelotazoa soltatu behar du jartzea oso giruitzen zaite. Itxeken guztiri pelotazoa soltatu, erabalasaitzeak eta arauei uko egiteak eta zigorrak ekar ditzake. Pilotari dagokionez eta datorren ostiralean hasiko den binakako txapelketa horri dagokionez eta zigorrak ekar ditzake. Eta alere hori litzateke ondori horik arinena. Pandemiarik ez dugu irauli, hemen ez erreztugu gainditu, eta horixe erabaki dute gainera. Partida etetea erabaki dute. Eta batzuk txistuka. Ulertzen dut diokin altanaren aserrea, eh? Ulertzen dut. Partida enazkiran normalagoa izango litzateke. Ulertuko ez duzu ba, baina baina hainbat ikusleren jokabidea ere ez da onargarria. Eta asko ikusten ditugu, begien aurrean ditugu, noranahi begiratzen dugularik ere, eta baita ohartarazpen hauen eta ondorio hauen ondoren ere. Eta batzuk txistu aiotzen ari dira, maskarai itxita, noski. Ado, Xabiar, baina momentuak eta momentuak daude, eta meretzina doazela final bat, final handi bat, hiru tanto besterik ez partida bukatzeko, boste eta bolaukoarekin bagian momentu izango litzateke partida eteteko, ze egoera berean geunden, eta orain bukatzea, ba, neri pena eman dit pilotari ez diolako inolako mesedirik egiten honek. Neri pertsonalki ere alaxi bitzen zait, eta pilotari egutxigo. Denetarako, arrazoi duzu esaten duzuna, Xabiar, bineo, denetarako momentuak daude, eta hoian dauden asko, lehenengo partiduan ere maskarillari gabe zeuden. Nik uste gogor jartzeko momentua beste bat zela, ez hau. Bueno, ba,
Hau ere ikusi behar genuen ba. Eta horretago ere, Javier, pues badaude seguritate langilea, polizia, joan eta hortarzi eta bestela pilota lekuitik atera eta jo. Bueno, beste leio, psikologiko edo mentala irekitzen digu partidan, eh, pilotarientzat. Sentsazioak batzuk ziren, orain era bat eten da partida, bai, eta ea nola, ematen dioten buelta egoera honi bi pilotariek buruz. Eta halako final bukaera zirraragarria eta intentsitate handiko bat bizi izaten ari ginen, eta honek ba, era bat dezentratzen gaitu. Eta baiko kozu zenariarekin, pasara gara irekin hitz egiten saiatu gara, baina ez du hitz egin nahi izan. Ba, alaxe kontuak. Emeretzina, partida etenik. Eta pilotariak, ba, jertseia jantzita izan ditugu, erantzi dute jarraitzeko moduan izango direla dirudi. Ea ez den beste eten aldirik izaten eta ez duen partidak galtzen. Horatu pilota zaleok zer nolako bilakaera izan duen emaitzak. Hasiera kaotikoan pana eta pina joan dira, lau eta bi aurreratu dalaso, launa berdindu ondoren bostantoz aurretik izan dugu iruzpalau aldiz altuna, baina geroztik inork ezin du bi tantoren alderik eskuratu. Amabina, amairuna, amalauna, amabosna, amaseina, amazazpina, emezortzina eta orain emeretzina. Bueno, ea espektakularen kaltetan ezen erabaki hau, izan. Ala espero bintzat. Altuna irugarrena. Sakea luze. Erantzuna oso arroa. Larri izan da, baina barruan oso ona erantzuna noski. Aurrera egin du Lasok. Altuna txokora indartxu. Berriz ere aurrera bizkarretarrak. Txapara joan zaio. Ez zuen ba aukera txarra. Ez zuen aukera txarra. Eragiteko aukera zuen horretarasi joan da eragitera, erasatera, gozka egitera. Baina gozatu gabeko pilota txapara joan zaio. Hogei eta emeretzi. Hemen hasi dira pilotalekuan aurretik atzera ino alderik gare alde zinta bat luzatzen zaleak kantxara joan ez daitezen partida amaieran, baina partida amaierarako ez dakit ez zote zaigun orain dikidezente falta hemen gauzak ez dira orain dik amaitu eskuan du hazen badu. Erantzuna oso ona ordea, sakera maleona baita motzean jotako gantxoa. Txokora indarrean, eraman Unaik. Altunak ez du gozatu. Unaik txokora. Zer nolako tensioa. Aso, boleaz azkenean. Ezkerra ireak txokora luze, eraman Altunak. Erki moztua, jaso amezketarra, Unai urruti xamarretik. Txokora berri, horra da. Oso nekatu da Altuna. Txokora berri zere, tapanto aurdi. Beste emezortzi pilotakada jo dituzte. Berreun eta irurogeita lau. Oso nekatu da Altuna bera ere, hor txokoko pilota batera. Larri iritsi da. Dena airean. Nola jokatu duen azoka, harta tanto eta ze defentsa erakutsi duen Jokin Altunak, eh? Ze posturetan eraman dituen pilo. Bai. Nola eusten dio bankoari, eh? Nola makurtzen dituen belaune, nola eramaten dituen airez.
Bueno, gertatzen dena gertatuta, hogeinakoa ikusita, behintzat pilotaren mesedetan izan da, eta txapelketa honen mesedetan izan da, final hau, final aurrekoak oso hotzutzi gintuen, marka gaiuak nahiko, ba bueno, haundiak izan zirelako, edo irabazen alde, eta horrein behintzat finalak penalak izan du. Venga. Altunak hogei sake atera ditu eta bakarra utzi du erantzunik gabe Lasok, eh? Bat hori eramatekoa zen, baina bakarra sakera bale handia da. Bolada batean Lasok berak sakez asko asmatu du. Hiru ditu egintzat, sakez egindakotzat zenbatuak, beste bat eramandako eramatekoa zen utzi du. Altunak eraman gabe eta noski Lasok bi sake luzegi ere atera ditu, hori ere hor dago. Partida hasiera-hasieran izan dira gainera biak ere. Nola adaptatzen dira egoera berrietara biak, eh? Gora bera handiko partia izan da, batak aldea, gero beste etortzen zitzaion gainera, gero bata nekatuta, bestea dominatzen, gero aldrebes, eta egoera berrietara zinio beto adaptatzen dira biak, eh? Nolako keinurik egin gabe, defentsa antokatzen denean sufritzen dute, eraso antokatzen zaienean asmatzen dute. Mentalki oso ongi prestatu da biak. Gaurain Laso, bestatxen aldi batetak ero, sakea eragiteko garaian, arriskatzera joaten den edo pilota barruan jartzera beste dira. Unai Laso! Eraman larri, txokora bizi, eraman jokinek, Laso! Erdi-erdira, Ormabiko altuna, iritsi eta bildu, aurrera egitu behar, gero atzera egin behar, eraman. Txokora antxe geratu da altuna, luze jarri, Lasok, eraman jokin. Motzean ireki, baina tira eraman Lasok, zer dau, zer dau. Honek ikaragarri balio du, altuna beste aukera bat. Gantxoa bihurritu du, eta tantoa gorri. Beste amasei pilotak ala jo dituzte, denera 280. Biek izan dituzte aukerak, Lasok esate baterako bukatuta zeukan altunak norabait abiatu behar eta txokoan geratzea erabaki du, abiatu baino gehiago geratu eginda, ara seio du Lasok, biek izan dituzte aukerak azkenean tantoa gorri eta... Lasok irabazten ez badu jokaldi horrekin ametxe egingo du gaur. Aukera ez zinio behar zuen, eh? Ezkerparetan gelditu da erabazalduta jokin, hemengo hau, mira. Frontisetik, 10 centimetrora zuen aukera Lasok, edozen jokaldi eginda tanto izango zen batezik, eta horixe egin du, nahi gabe. Eta gero jokinek, segit, aukera izan duenean, pilota. Inolako prisi gabe, gilek irauskatu gabe, baina ongi mugitu du. Tanto aparte izan du da, kontutan hartutan partiduko ze garaietan gauden, eta ze nekea daukaten bi pilotariek gainean. Ikutu du, Hogeita bat eta hogei, berriz ere aurkian bi mutilak. Eta hau da ikuskizuna hau. Alaxe da. Beti ekartzen dugu itxaropena, final handi bat ikusteko itxaropena, final guzti edatara, etortzen gara ilusio horrekin. Baina, oraingoak nik uste oinarri sendo bat zuela. Aurrekarri dugun ilusioak oinarri sendo bat zuela. Elkarren aurka jokatutako partidak denak izan dira. Tekniko kondira partak. Eta hain dituzte baliabide handiak eta elkarren aurka jokatu izan dituzten partidak. Benetan ikusgarriak izan dira orain arte ere. Eta gaurko hau ere alaxe izaten ari da. Hasieran tensioak eta urduritasunak kaina hartuta aritu dira biak ere. Baina gerora egundoko finala ikusten ari gara. Ingurua barrek oraindik ere bereziago bihurtutako finalako gora ezagun Unai Laso langabezian egon zela ekainera arte. 27 partida afizionatuekin jokatu behar izan zituela, jokatu eta denak irabazi, eta egungo izar nagusiaren kontra diharduela. Eta oraindik ere ez da amaitu.
hogeita bat eta hogei. Badoa Jokin. Hemen doaltuna. Sake gaiztoa. Osona. Eta hortxe bukatu da. Jokin Altuna, 2021 urteko lauterdiko txapeldun, bigarren txapela jarraian lauterdian, eta buruzburuko txapela ere berak duela kontuan izanik, buruzburuko azken hiru txapelak berak irabazi ditu, bosgarren txapela du maila nagusian, eta oraindik 25 urte besterik ez. Mutiko hau historiaren liburuan urrezko orrialdeak idazten ari da, ikaragarrizkoa ganterorenak egiten ari da, baina bejon daiola Unai Lasori egin duenak datorren lekutik etorrita are gehiago sekulako meritua du, eta bejon daiela bi finalistei 281 pilotaka da izan dira azkenean, sekulakoa da hemen bizi izan duguna, eta puska batean gogoan izango dugu aurtengo finala Mikel eta Abel. Bai, no, si. Bai, Abel. Bai, ez, esaten un, ba, alaxe dela, txapela bate jazten du bino, egi da, Messi biek, Messi zuela, ez, azkenen. Txapelduna undi bat, Jokin Altuna zuk aipatu dozo, ze rekor egiten adiren dauken adinerako, eta beste alde batetik Unai Laso, ez. Aparta izan du da jokatu duen finala, ikusteko izan du da, eta azkenen, esan bezala, baten gainera joaten da, baten burun gainera joaten da txapela, baina gaur biek merezi zuen bai. Badakizue, gaur ere izango dugula saio berezia, patxada handiago zarrapatuko dituzte bi protagonistak, eta finalaren azterketa pausatu egingo dugu, eta horiek denak, baina txapelduna ondoan duelen Azpeitia. Gaurrera. Jokin Altuna, zorionak. Zari asko. Zer diozu? Gezki, osea, gezki, asko sufritzeko finala. Egi esan, biok momentutan ondo, beste momentu batzutan tensiona duta. Aste honetan esan dut, hemen, 9. finala olelengo izan, eunok beti berezik di, eta momentu batean ematen zuen ondo, final ondoa initzela ematen, baina gau behak tanto batzu gindizkit. Da behak beti akutsi le kontra jokatuen partidutan, beti bukaer arte horre otela, eta banekin kosta ingo zitela, eta egi esan, asko sufritut, zago nuke opari gutxi indetelako irabazitela, ez luzimenduko partidu indetelako, baina buah, kiarri guztua nahuz, honen atzen, lan asko dauta, egi esan, oso unkituta. Final paregabea izan da. Ez dakit, egi esan, bukauta segunen naiz asko batzen, tantoa asko gorrak, opari gehin ditu, zago nuke opari gehin ditu, lasiran, zago nuke biok tensiona duta, baina inevitablea da, egi esan, asko jokun, tensio handiko partidu, aurkari latza, eta behar kontra jokatzea zaila da. 6. finala jarraian, 3. txapela, eta 2. segidan lauterdian historia egiten ari zara joke. Kiarri, egi esan, oso arro nahu. Bueno, esan nuke, txapelak, lanan bukaerako opari badia, baina egi esan, ikerrein ez lan guztie, jende hau, dena, netzago kistuna da. Oso onkituta ikustu zaitugu Jokin, behar bada inoiz baino gehiago, eta ez da izango esperientziarik ez duzulako. Esan dena asko sufritut, partio oso gorra, eta esan dena, honen atzelan asko daute, egi esan oso orgullo oso nago, ez gaur galdu banun pena hundi magunun etxea, baino Jokin ekin emezortziko deskansoen esate ziten, goatzeko ikenen ezen lan guzti, eta bueno, ni eta beste pelotari guztik, ez dut esan nahi nien ezen ikeio iken, baina bueno, esate izutena, egi esan oso arro horrekin. Eskaintza berezirik? Jende hau dena, egi esan, ez bakarrin ere zalek, unain zaleke bai, bueno, esan nahi dut, irutu zaitela, ikaragarrizko respetu falta eta lotxagarrik eri handi bat, gaur gertatu zaiguna, esan nuke, lotxagarri dela, haineste jokatzen ari gara momentu baten, olako goz bat gertatzea, eta espero gehioz jokatzea, ez? Esan dizutena, haineste jende etorri, olako espektakulo bat, gu dena maten da, lotxagarri irutu zait, gertatu ana, eta espero gehioz gertatzea. Zorionak, Jokin, eskerrik asko. Jokin Altuna, oso unkiturik, oso eskerroneko ere bai, jende asko gogoan, izan ere txapela bai Jokinek irabazi du, baina horren atzean lan asko dago, urte askoko lana, eta
atzo esate baterako Aimar Olaizola jokatu zuen azken partida profesionaletan. Ba, Olaizola tarren ama Maria Jesusek gidabaimena atera zuen Asier eta Aimar mutiko-mutikoak zirela partidetara eramateko. Eta gero txapelak Asierrek eta Aimarrek irabazi dituzte, baina Amaren lan hori ere funtsezkoa izan zen, eta Jokinen kasuan ere beste hainbat eta hainbaten lana izan da funtsezko, une zailetan arnasa ematen diotenena. Hainbat eta hainbat jarraitzaile, gehienak ezkutuan, sekula inon bistaratuko ez direnak, baina txapela hauetan funtsezko eragina dutenak. Besteak beste, hortxe guztue Gorka Altuna, honen poza ere ez tamakala. Eta zer nolako finala ikusi dugun, 19. Tantorretan gertatu dena, ba benetan da tamalgarria, baina irakurketa zabalagoa eskatzen du. Partida eten izana benetan da kezkagarria eta amorragarria, eta nahi duzuen guztia, baina ondorioak ere atera behar ditugu. Datorren asteburuan Binakako txapelketako partidari baldima da eta Euskal Autonomia Erkidegoan partidari baldima da eta zigorrik baldin baletor, zer egin behar dugu? Kexatu, bai, nola liteke, zergatik ez dute uzten, baina norberaren erantzukizuna ere hor dago. Eta inori begiratu gabe, eta inori atzik muturrean jarri gabe, baina gogoetak egin behar ditugu, norbanako gisa, gizarte gisa, eta egoera zai beldurgarri batetik atoz, eta berriz hartara amildu ez gaitezen, ba, arduratsu jokatzea ezinbesteko dugu. Una Ilaso hemen da, badoaz biak ere saribanaketara. Bat apozik eta bestea berriz ba burumakur, baina podiumerantz zifoazela eskurdiarekin, ara zifoazela berriz ere elkar besarkatu dute txapeldunak eta txapeldun ordeak. Finali karagarria, zirraragarria bizi izan dugu hasiera kaotikoaren ondoren. Eta orain saribanaketari ekingo diote, eta podiumean bi pilotari ez, hiru izango ditugu. Lorea Bilbao, Euskera Kultura eta Kirol diputatuak eta Peli Manterolak, hasi fundazioko zuzendariak, Bizkaiko Euskara Kultura eta Kirol diputatua da, eta Peli Manterola berriz hasi fundazioaren zuzendaria. Euskolabel txapelketa dau. Euskolabelek babestu duena, eta horregatik gaur hasi fundazioko zuzendaria hemen. Lorea Bilbao eman dio Joseba Ezkurdiari. Zorionak, Joseba. Hirugarren sailkatuari dagokion kopa. Bi final ditu jokatuak. Arbizuarrak 2018koa eta 19koa biak Altunaren kontra, biak irabaziak. Txapeldun orde Unai Laso. Ikaragarria egin du aurten Unai. Lokatzetatik podiumera. Bejondaia Laso. Botilerok ez ezik, zaleek ere egiten dute askotan, zurkaitz lana. Eutsi egin nahi beren mutilari. Peli Manterolak, hasi fundazioko zuzendariak
eman dio Eusko Labelen izenean garaikurra Unai Lasori. Sorionak, Unai. Berehala joko dugu Jon Valentziaren lankidearen gana, berak zuzenduko baitu saio berezia. Eusko Label txapelketako 2021 urteko lauterdiko txapeldun Jokin Altuna hirugarren aldiz lauterdiko txapeldun, bigarrena jarraian 25 urte besterik ez. Buruz buruko bi txapel ere bai, gaur egungo txapelduna ere bera da. Buruz buruko hiru azken txapelak berak irabazi ditu, lauterdiko azken biak eta buruz buruko azkena. Hortxe iduzue, hiru pilotari txundigarri hauek. Zer nolako ikuskizunak eman dizkiguten aurten. Eta Hazi Fundazioko zuzendariak jarririk, hortxe du txapela Jokinek. Txapeldun Altuna, txapeldun orde Laso, hirugarren postua Ezkurdiaren zat, laugarren postuarekin konformatu behar izan du. Teio Etxeberriak arkere lan erra egin du. Final ikaragarria bizi izan dugu, orain final horren azterketa lasaia egingo dute gure lankide. Aurrera, Jon Valentziaga.